Kourenta dantzatzeko 4 pausu ikasi behar dituzu. Aurrera pausua, saltotxoak, aldaketa eta zubia. Aurrera pausua ikasten hasiko gara. Hasteko aurrera 4 pausu emango ditugu. Buelta erdi eman eta 4 pausu atzera. Gauza bera beste aldera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 5, 6, 7, 8. Berriz egin dezagun, prest, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3, 4, aurrera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3, 4. Pausu hau bikoteka dantzatzen da eta eskutik helduta. 1 edo 2 zenbakia nor den adostu behar da aurretik. 1 zenbakia ezkerraldean kokatuko da eta 2 zenbakia eskuinaldean. Behin honela kokatuta, barruko oinarekin hasiko dugu pausua. 1 zenbakiak eskuinarekin eta 2 zenbakiak ezkerrarekin. Aurrera pausua, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3, 4, aurrera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3 eta 4. Ikusiko zenutenez, buelta erdi ematen dugunean, eskuz aldatuko gara, eta atzeraka pausuak egingo ditugu. Gauza bera egingo dugu buelta atzerakoan. 4 pausu aurrera, buelta erdi eskua aldatuz, eta 4 pausu atzera. Aurrera pausua errepikatuko dugu. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3, 4, aurrera, 1, 2, 3, 4, buelta erdi, 1, 2, 3, 4. Beste behin aurrera pausua. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4, atzera, 5, 6, 7, 8, aurrera, 1, 2, 3, 4, atzera, 5, 6, 7, 8. Hurrengo pausua ikasiko dugu orain, saltotxoak. Bere izenak dion bezala, saltotxo bat emango dugu bikoteruntz. Barrura. Eta beste saltotxo bat kanporuntz. Kanpora. Berriz egin dezagun. Barrura lehenengo eta kanpora gero. Saltotxo hauek jarraian eta azkarrago egin behar dira. Barrura, kanpora. Berriz, 1, 2 eta 3. Barrura, kanpora. Ikasi beharreko hurrengoa aldaketa pausua da. Pausu honetan lekuz aldatuko gara. 2 zenbakiak 1 zenbakiaren aurretik pasatuz. Hasierako poziziora bueltatu eta berriz egingo dugu aldaketa. 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4. Beste behin hasierako poziziora, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, 4. Aldaketa baino lehen, saltotxoak emango ditugu. Froga dezagun saltotxoak gehi aldaketa. 1, 2 eta 3. Barrura. Kanpora, aldaketa. Berriz 2 pausu hauek jarraian. Hasierako poziziora, 1, 2 eta 3. Barrura. Kanpora, aldaketa. Zoragarri. Bukatzeko azkenengo pausua ikasiko dugu. Zubia. Aurreko pausutik posizio honetan bukatu dugu. 2 zenbakia ezkerraldean eta 1 zenbakia eskuinaldean. Pausuaren izenak dion bezala, zubi bat egingo dugu eskuekin. 2 zenbakia zubiaren azpitik pasatuz, atzera joango da. Ikus dezagun irudian. Bitartean, 1 zenbakia ezkerretara mugituko da hasierako poziziora bueltatuz. Berriz ikus dezagun, zubia irudikatuko dugu eta 2 zenbakia zubiaren azpitik pasatuko da. Bitartean 1 zenbakia eskerretara mugituko da. Berriz eta pixkat azkarrago. 1, 2 eta 3. Zubia eta 1, 2, 3, 4. Beste behin, zubia, 1, 2, 3, 4. Zubia pausuaren aurretik saltotxoak daude ere. Froga dezagun saltotxoak gehi zubia. 1, 2 eta 3. Barrura. Kanpora, zubia,
eta bi zenbakia atzera. Dantza hau bikote gehiagorekin dantzatzen da. Honela, zubia egiten dugun bakoitzean, bikotez aldatuko dugu. Irudian ikusten den bezala, zubia egiterakoan bi zenbakia atzeko bat zenbakiarekin elkartuko da. Zubia egin eta bi zenbakia atzera. Beste behin, zubia eta bi zenbakia atzera. Froga dezagun aurretik saltotxoak ematen. 1, 2 eta 3, barrura, kanpora, zubia eta bi zenbakiak atzera.